Baina gero, hemen berri zen, entzun dedekot, Andrasko askok lonjetan eta egiten ebela behar. Bai, honek muili montetako, hemen berrezien neuzan honen mendigune zarraua, muili egiten zan, da gero Zaldibarren muili zaldua da honek, da, klaro, horrek ezelan, por ejemplo, gaintxobi edo dugu izenak muiliek, arek akompletako edo, euren tailarreko furgonetan ekarte bezan da etxietan ite bezan. Etxien, por ejemplo, Andriek libre daunak zehozetako etxien ite bezan horre biherrok. Eta gero hasi ziren lonjatxu txikitzu bai, bi edo hiru juntau. Alkartute eurek, ez da? Bai, holako pizak. Baina kontratu barik eta kotizau barik, eta holan diru baltza izetan zan. Baltza. Honen beste piezako eta puntu. Bai, egiten zan lanaren arabera kobratan ekarte bezan da gero batu eurek. Ekarte bezan, por ejemplo, gaur da, hemendik egun bire etortezin, da barri ekarren besti batu. Bai. Gero hilen azkenin, egin esan kontuek eta dinero negro. Bai.